Kaixo maitiok, ze moduz? Zuekin, berriro ere, Mari Maistra, euskararekin dauzkazuen ardura eta zalantza guztiak argitzeko prest. Badakizue, nirekin kontaktuan jartzeko 3 modu dituzuela, WhatsApp, Twitter eta e-mail bitartez. Ez izan lotxarik, eta galdetu, erantzuteko prest gaude eta. Lehengo gunean, iritsi zitzaigun erantzun gailura galderatxo bat. Entzun dezagun. Kaixo, Mari Maistra, Leire naiz, Eibartik. Arazo handi bat dut. Lehengoan auzokoek portaran ikusi zidaten txisa egiten eta orain salatu nahi didate. Gurasoak enteratzen badira, akabatuko didate. Zer egin behar dut? Lagundu mesedez. Zuk arazo larri batzuk dauzkazu, batetik. Hau ez da horrelako gauza bat salatzeko tokia. Deitu Dani Arizalaren saiora, bestetik. Ondo eginda, salatu bazaituzte. Txixa egitea, igogailuan, ze da hori? Ara, gauzatxo bat egingo dugu. Erritual magiko bat. Bai, datiboaren txakra hori zabaltzeko eta nork oker hori guztiak nork egoki bilakatzeko. Konforme? Ia, zu magiko garbitzaile eta askatzaile honek egingo du lana. Horretarako jarriko dugu esaldia. Auzokoek ikusi zidaten. Ninduten salatu nahi zidaten. Ninduten. Gurasoek akabatuko didate. Naute. Beraz, hemen duzue. Tolostuko dugu. Zu magikoak, Mariren indarrak, Marik bidalitako tximistak. Lagun diezaiola Leireri, datiboaren txakra zabaltzen. Zu gehiago behar dugu, hain da larria. Ezin duela Mariren tximistak ere. Ezin du, ez du nahi, hemen utziko dugu. Paper hauek erretzen diren bitartean ikusiko duzu, Leire, nola askatuko duzun zure barneko txakra hori. Ikusiko duzu, nola aldatuko dena. Beraz, lagunok, zuek ere horrelako arazoren bat badaukazue. Ez izan lotxarik. Deitu. Bidali WhatsAppa. Idatzi tweet bat. Hemen egongo gara, Mari Maistra eta gure ekipoa zuen zalantzak argitzeko prest. Eta ez ahaztu, euskararik onena hitz egiten dena. Agur.